begiratuko digute, edo zerbait esango digute, horren beldur zara. Bai, eta batzuetan da, guk egiten ditugu gure erosketak, gure herriko plazan, eta listo. Zeren joaten geha, juntatzen gara ez, nire familia, nire anai-arrebak, nire ilobak, eta leku batera joaten baldin bagea, eta ez baldin digute ezagutzen, batzuen ja gaude ez? Eta hori, gizarteari ez zaio gertatzen. Neritze gertatuko hori. Alkilatzen duzunean alokairu bat. Alokairu bat, etxe bizitza bat. Zuk ez zara beldurrarekin joaten ea alkilatuko dizuten edo ez, guk bai. Ez? Eta gauzak oso eguneroko gauzetan nabaritzen dugu. Eta ere bai gure arlo bizitzan, ez? Bizitza integral horretan, medikuetan, hezkuntzan, etxe bizitzan, ez dakit. Zure bizitza arlo horiek nun zuk zoriontsua zaren, hartzen baldin badituzu, edo onak dira zuretzako, guri kostatzen zaigu pilo bat hori hartzea, ez? Eta gustora egotea. Zeren traba bat daukagu, ijituak garela. Bai? Eta ijitufobia da, arrazakeri espezifiko guri. Bale? Eta, hori teorikoki, gauz batzuk ari dira, aldatzen, teorikoki, baina falta zaigu praktika hori, ez? Eta sensibilizazio hori, eta ezagutza, errekonozimendu bat, gure historiaren errekonozimendu bat, ez dagoelako. Eta azkenean, zuk ezagutzen baldin badezu ijituaren historia, ulertuko dizu gaur egungo dinamika, daukagun guk dinamika hau. Zeren dena doka zergatia, ez. Eta gaur egun Euskal Herrian nola sentitzen zarete? Arrotz, bigarren mailakoak? Begira, gauz bat gertatzen da eta nik uste dut, azkenean nik uste dut diskriminazio beste modu batean bizitzen dugu, ez. Euskararekin arazoak daude, ez. Zeren ijitua baldin basea, flamenko entzuten duzu eta hori da espainol. Ez da euskalduna, bale? Eta lehenengo erreferentziak telebista zegoenean, Lola Flores zan, espainola eta ijitua. Eta orduan zure auzoan, ijitu bat egoten baldin bazen, espainola zen. Ez zen euskalduna. Eta hor, pensatzen duzu eta eske biok, ijituak eta euskaldunak, gure identitatearen babesa eduki nahi dugu, guretzako, ez? Eta orduan, bion identitatea nahaztea, ez da, niretzako, oraindik, esan behar dut, ez? Euskalduna lehitua. Bai, hori da, biak ezin di uztartu. Hori da, eta gainera, historikoki, dauzkagu borroka oso antzekoa. Hori izan behar nuen, oso paralelismo handia daude, ezta? Bai. Biak jarraituak izan dira, baita ere zigortuak. Bai, euskara bizirik dago, nik hor nire osoan erabaki zuten nik, nola esaten da, korrikan. Bai, lekukoa eramango zenuela? Lekukoa eramatea. Eta azkenean, ni superarro, eraman dut, ez, korrika ofizialean, ez, eta gero, nire osoan, diskurtso bat esan behar nuen, eta esan nuen, nik nire hizkuntza ijitua izateagaitik galdu dut. Romani dela hizkuntza ofiziala galdu dut, ez? Zeren, cortes de orejas, cortes de lengua, romani hitz egiten baldin bagenuen, ez? Baina hemen nago orain euskararen alde. Borrokatzen ere bai, ez? Eta hau nire identitatea denez, ez dut galdu nahi. Bale? Eta hori kostatzen da ulertzea, ez? Bi identitatearen babesa egitea. Euskaraz, eta gero feminismoa ere, bada beste ardatz bat. Bai, noski. Kontatu iguzu, zergait. Zeren batzuk pentsatuko dute, ijitu eta feminista? Ez historikoki, ez genekien, emakume ijituak feministak zirelak edo ez. Ez zegoen ezer idatzita. Eta beraiek ez zekiten feminista zer zen. Eta orduan, zuk historiak rekuperatzen,
ikusten zure amonari, zure birramonari, ez? Esaten duzu, jo, ¿cómo que esto no era feminista? Ez? Bada. Eta orduan, orain dela 50 urte, sortu zen lehenengo hijitu elkartea, Granadan. Ez? Eta hor ja sortzen da mugimendu bat, errebindikazio hori egiten. Ez? Goazen ikustera historian zer egiten zuten emakumeak. Eta emakumeak, en la época victoriana, emakume hijituak, zu jartzen baldin basea, ze arketipo zen honena emakume bat izan da? Zuk egotea zuretzean, itxoiten zure tu esposo. Bai, zure senarra noiz etorriko. Hori da, zaintzen. Bai, hori da. Ta nola zen emakume hijitua? Kalean zegoena, lana egiten, demasiado sociable con hombres. Ez? Eta hor ikusten duzu, guk beste dinamika bat izan dugu, zeren nomadak izan gara. Orduan gure estimuloak, herriz herri joateko, ezagutzeko, ez? Lana egiteko, el trueke, guk beste modu batean bizi ginen, ez? Eta gaur egun, ez gaude, beharrak ez dira berdina. Guk nahi dugu gure hijituak hezkuntzan ongi egotea. Ez dugu nahi, nola esaten da, poder bat izatea, ez dakit, en el parlamento. Ez botere politiko bat edo lobby bat, ez dakit. Bai, edo ez dakit, ekonomikoki gizona bezala izatea soldata. Eske gure borroka dago beherago. Guk ez dugu lortu oraindik hori. Beste pauso batzuk, ez da? Claro, zeren gure giza eskubideak orain dela oso gutxi izan da zuenako berdina. Bale, onartu dira. Ez, orduan gure resistentzia beste puntu batetik, eta niri ez zait balio esatea hijitua ez da feminista izatea. Zeren bakoitza bere prozesua izan du, ez? Eta, justo hori esaten baldin badit feminista batek. Bai. Ulertzen? Bai. Bai, ez? Eta beste modu batean ikusten duzu, ez? Emakume hijitu hori ez dauka zapail bat kristaleskoa, hormigoizkoa dauka. Hori da. Da, arlo guztietatik, nola egiten dut, nire bizitza, venga, palante. Ez? Eta hori da guretzako enpoderamendua. Ez?